Elizanbururen bideoa bukatzeko, olerki oso ezagun bat entzungo dugu. Solferinoko itxua da olerkiaren izenburua, baina ziur aski armen hartzera izena ezagunagoa egingo zaizue. Hainbat kantarik musika jarri izan baitio solferinoko itxuari. Halere, ahapaldi batzuk baino ez dituzte kantatu. Honako honetan, olerkia oso osorik entzungo dugu. Entzun eta gero badakizue zer egin behar duzuen. Bideoan emandako olerki guztiak berrirakurri eta euren gainean hausnarketa egin. Aio lagunak, ongi izan. Armen hartzera deitu ninduen gazterik sorte etsaiak. Urrundu nintzen herrialdera, itzuli zuzu begiak. Zori gaitzean baitut ikusi solferinoko egia. Alferretan dut geroztik deitzen eguzkiaren argia. Inoizenetzat ez da jaikiren goizeko argi ederra. Zeru gainetik inoizenetzat distiraturen izarra. Betiko gaua, gau lazgarria, begietara zait jausi. Ene herria, ene lagunak, inoiz ez behar ikusi. Ene amaren begi xamurrak betiko zaizkit estali. Maiteinoaren begitartea, behin betiko itzali. Ez aipan hiri landa egitan sortzen den lili ederra. Otoi, ez aipa urrazalean, arinik doan enara. Larrainetako aritz gaztaina, mendietako iturri, horiek oro enezat dira, amets piztu bat dirudi. Herriko festan gaztelagunak kantuz plazara doaz, eta ni beltzik etxezokoan, irri egiten ahantzi. Oraingo gazte gogoz ez oztu, eta biziak lotsatzen, doakabea zer eginen dut jaunak ezpan hau laguntzen. Ai, askiola, jainkoa barka, begira zure aurrari, kontsolamendu zerbait emazu, noizpait duzun urrikari.